Kaixo pilotazale guzti hori, badakizue, eguna mozten da azten denean, Zaldibarren festa txiki esaten da ostegunetan, Olazar txapelketa azkenengo urte askotan bezala aurten ere martxan jarria da, eta dagoeneko final laurdenetan dira partidak, eta beti bezala badakizue, bi partida azkeniko dizkizuegu, bat lauterdian eta bestea Binaka, eta besteak beste horren egilea Enrique Aguirre baitea da. Enrique, irailaren 19an hasi zineten txapelketa honekin, aurtengo txapelketa honekin, gauzak behar den bezala aldoaz orain arte. Gabon, bai, oin arte konforme, doiza modu junte gauzak, ikuste bine ez da tanteuk eta partiduenak eta oso pozik. Beste urte batzutan ondo bilega eta urten kase apur bat hobeto. Ia misterio bat bezala da, ez? Bueno, sistema badakigu dela entresaka moduko bat, ez da? Galtzetuena, etxera. Horrek ematen du aukera, beti ere honentsuena gailegatuko direla? Bai, bueno, honentsuena lehenengo itxaitu zerrendaburu, lau zerrendaburu goten dira, da goten dira beste lau grupo bakotzen, da geure iritzizez honen adienak goizen, da eskazaren adienak Da irabazten da denak eukeri ideko finale ailegetako, ondo badabil irabazten badau eukeri ideko, eta horret dukuz gauzabi alde batetik eskilana jokatzen dut, eta bestetik partidu alde hundikuek gitxea urtetan da, honenak eskazenen kontra eta pinezko tante hundizek etaten dira. Bai, denak jakina badakizu horrelakoetan zer gertatzen den, denak ez dira konformea gelditzen, baina sistemarik honena hau da, ez da, justuena esango genuke. Guri gehien guztetak apur bat aldala bardinju partidu, eta gero azkenien, oin hemendik aurrera eta suplenti topobi bau, lehen atzera gatu dienak bajutxu izeten dira. Orduan hartzaitxu txapelketan partidu galdu da, suerte txarra, ondo ibilite golako da. Berki, bueno, Etxeberria eta Uriarte izango dira lauterdiko honetan, eta gero, bukatutakoan, bideotxo bat eskiniko dizuegu, eta gero, Binakako partidak. Beraz, az daitezela final laurdenak, eta ederra izan daitezela. Hor dituzue pelotariak berotuta, gu ere, bagoaz gure leku hartzera. Eta lehendabiziko gauza esan behar dena, pilotalekua, Enrique, goxo dagoela. Hemen ez dago aitzakiari, kanpoan gaur nahiko haizeotza dabil, eta hala ere, hemen ze giro goxoa dagoen, eta ze gustura egoten den pilotaleku honetan. Bai, bero hailu jarta dute, bero hailu bentaka itzela egiten dugu. Gradu batzuk enduzko behintzet, asko guztora dute bat. Jentik etorteko, bueno, anaro mango da, eta etorteko bilurrik dut iztezen. Bai, jendea ohituta dago pilota eroso ikusten, ez da. Xeri eta ikusi eta gola egiten. Bueno, Oian Etxeberria eta Adrian Uriarte. Biak 18 urtekoak. Oian Oiarpekoa, beraz Oiartzunaldekoa, eta Adrian Uriarte berriz Lezamakoa. Lezama klubekoa, naiz eta bera Sondikakoa den. Uriartek txapelketa honen barruan jokatu zuen Egiguren Azpeitarraren kontra. Izan zenuen aukera partidu ikusteko? Bai, ikusten da. Uriarte ikusten izan, izango nuke Egigurenek beren egune igule zabalauko, Uriartek injergeiza da dominio biban kolpiaz dominio ban errez. Resultatu zema. Sortzian, bai, partidua, bai, gol izango da, resultaturik ahultauen abero txapelketa guztien duen. Bai, hemen begira nago, eta 22 eta 20, 22 eta 20, hiru partidu behintzat, bai, lau partidu bai, 22 eta 20, eta zuek beti hori nahi izaten duzu, ez da?
gauzak egon daitezela berdintu da. Genti bai guztetako ja etorrizko partiduara ikusti eta genti berrespetu bat dugu bizako. Zostantzen inezkero partidua alde hondikuk ipini, jaurrunguen partidu jokatu dola gentiek etorte itxi jotzen. Genti behen errespetu bidute publikuek eta antolatzaile du. Oian Etxeberriak, esan bezala, 18 urte ditu eta Oiartzundua da. Herri arteko txapelketa irabazi zuen. Lezoko Lauterdikoa ere irabazi zuen eta Gipuzkoakoa ere bai. Beraz, kurrikulum politia da osatzen. Eta Adrian Uriarte berriz, Kafez Bake torneoko irabazlea da, mano, eta Gerraun ere bai, iaz irabazitakoa. Beraz, esan daiteke, bueno, bere bidetxoa egiten ari direla naiz eta 18 urte dituzten, hori ez dugu ahaztu behar. Oianek pasadan urtien hemen finala jokatu ban, galdu iban, finala jokatu dute, hemen finala jokatzeko eta pelotan inbida, ondo ibili bintzen, Bueno, mutikozkor eginak dira, esan nahi dute begiratu eta pelotari kolpea ematen diotenak, Zara, 18 urte, baina 18 urterako mutil hauek gorputza egina daukate. Ordu asko frontoi ninja. Bueno, eaz eskentzen dugu hain itxura ona, baina hasiera ez hain ona izan duen partida honek, lehen da biziko bi tantoak gorri izan dira, biak sakez eginak, eta orain honetan pilota erraza, bota du txepapera. Ez da izan hori pilotio galtzak guztiz, ez lan galdu ginen. 3 eta huts. Hemen, Enrique guk esan duguna, hemen galtzen duena kalera doa, eta horrek beti sartzen du presio pixkat. Ea, agintzeko aukerarik baduen Uriarte Bizkaitarrak. Uriartek injerra emongotza, baina Etxeberria tekniku hau eta hortik etorreleik aldia. Injerraz bakarrik barik, tantu amaitzen bapur bat jakin imidala. Baina gaur ez dut ikusten beren mailan Uriarte. Hau nino ez da sartu partiduen da oso txartu. Lehen da biziko bizakeak egia zen, zake bortitzak eta zehatzak izan dira. Baina gero bi pilota galdutakoak izan dira, bat eskuinez, eskumaz, eta bestea ezkerrez, biak ere eramateko modukoak ziren. Bize galdutako. Edozein mailatan hasi alebinitatik eta profesionaletara beti gauza bera antzematen dugu, haserak oso garrantzitsuak direla. Ea, etortzen den bere onera pilotaria eta baita partida ere. 5 eta huts. Ez da bere honin geruriert. Nervioso, ala zepasoakon. Baina askotan gero izarretan hasitako handa partidan sartu eta... Oten di, bulta, hondi zegartzen juna, pelota erreza galditu. Beste Etxeberria batek, pentsatuko du hori, jaka 6 eta huts hasi zizain honean irabazten, gero 22 segidan egin. Adespada, segi lanean. Zakea luze, eskerrez edarki orain honetan. Uriartek, hortxe dauk aukera. Oso ondo. Hori, pilotak da ona, bizia, jarri behar den lekuan jarritakoa, eta era dotorean lortu du bere estrainekoa. Adrian Uriartek. Hau gogoa ez ikusi da ingo tantu den, peloti emoten da, ager sartzen den tantu batero bidin je partidun. Nik berotzen ari zirela begira jardun dut, eta pilota ikolpea ematen dio, eta nik uste dut etorriko dela bere mailara. 1 eta 5, ea orain. Nez konturatu sakean lortu duenean pilota aldatu duen ala ez. Hori gainean da. Hori ez.
hori aukera oso txarra izan da. Bai, oso txarra eta Ormabizek ezkerreko hormi jo du, frontiz aurratu besta hain pelotek. Begira, hor iruterdian zen, hori oso jokaldi polita da, baina hori ondo egiteko... Ondo inezkero. Zei eta bat. Sake ziru orain arte, eta laugarren alortzeko aukera oraintxe du. Oiarpe klubeko Oian Etxeberriak. Zakea oraingoan eskuniz eramateko modukoa. Eskerrez jartzeko joera pixka badauka, Zabaleruzun da bastante, eta gero ez da zabaldu Etxeberria ezkerraz, kantxin erdi urtutza eta haitik ezkerraz jo. Oian epo ingun pelota erraza galdu da. Oso erraza. Gainera, hor, motibo leo bezala, eta bazuen denbora jartzeko ere, eta agian konfiantza handia du pilotakada horrekin, baina beste aukera batzuek bazituen. Uriarte, egiraz efekto mandion pelotari, Orain erasoan Bizkaitarra eusten Gipuzkoarra. Ormabikoa, asko zabaldu da pilota. Eta, baztertu. Bueno. Prisaka sartu da, ezkerreko horma soien junbe pilotit, ezkerreko hormi jota gero jo balau txarra ezin uzan, zehuzik uzan da. Prisaka jo dut, ez dugu eskun pelota izartu. Bueno, zituen aukeren artean, onena. Bai, baina, gero hemen, begira, asko zabaldu da pilota, eta eman egin dio bizkat, eman egin dio eskumuturra ere sartu dio, eta... Bai. Bueno, zeite iru, azeidia por la pelota. Bai. Egingo dutela iruditzen zait ba. Uriarteko oraindik ez dio, etekinik atera sakeari. Horrengo honetan. Ez da txarra. Eraman, ondo. Eta hau, sotamanoa edo. Bai, sotamano defensan sartu da, baina, eruteko mogoko peloti izen da, ez gutik eutzi jako. Bai. Beti esaten da ez pixkat eutsi egin behartzaiola hortik. Erasora pasatzea ez da hain lan erraza izaten. Lau eta 6. Zakea luze, barruan, erantzuna ere bikaina. Zatxarra. Hanketara pilota, orain aire hartu, zabaldu. Orain ari dira pilotan Enrique. Bai, baina... Barrura. Oso ondo, nola engainatu duen. Horma bizitako postura hartu. Posturi jarrik, zula dekadi. Bai, hemen gertatzen da, Enrique, aurrekoan bota egin diola Ormabikoa. Bai. Eta naiz eta orduan tantua urdin izan den, Uriarteren buruan hortxe zegoen, igual botako dit berriz ere. Eta orduan, barrura egin dio. Beraz, 7 eta 4. Etxeberria. Zakea luze. Ondo, rosta du da. Ondo, luze. Gipuzkoarrak luzeegi. Bai. Osta zaio bailari pixkata direztea, ez? Edo nire iruditu zait. Bai, ez aurreko kuzak altzu dugu. Aurreko juezak altxatu du, bai.
Bueno. Nahiko arrizko dugu, Bai. Nik ez dakit, nik ez daukat esateri barruan izan den ala ez, Epaileak hor daude eta jakingo dute. Baina, nahiko larri ziren gauzak. 8-4. Sakea da. Sakea. Bai, eskerko orman bastartu da nien golpi botatzat azazo itxarrenien. Harintxua sartu balo bezua. Bai, pausu aurrea eman. Bai, jorra, Eta ormala orduko. Bai, baina hala ere Enrique hori sakea izan da, Bai, sakea izan da. Eta hor dago aldea. Sakez 4 lortu ditu. Etxeberriak. Eta Uriartek oraindik alerik ez. Hau ere, sake zitala benetan. Bai, hori ondo sakaute eta 7 kuadruen bigarren boti inaurretxuen bezkarreko hormi gota. Dena den, Enrique, hau nire iritzia da, kontra egin dieza dakizu, etxeite iruditzen pelota gehiagi dagoenik. Esan edet, batzuk ez dut, zazpian eraman behar, lauterdian joko, eta bueno, bosteko arrastora asko arrima ezkero. Zazpizien euterze barruen, bostien pasiba dau, kuadro bikutia ez da asko. Bai, eta gero piloteoan ari direla ere ez zait iruditzen. Aurrera doa. Barruan aukera guztia du berriz ere Gipuzkoarrak, barrura, erki Uriarte. Zabalera. Hormabikoa, tanto. Ez, oraindik ez segiko dio. Hormabikoa, ederra. Ederra tanto ingen. Tanto oso ona, oso polita, eta oso ona. Ondo peleute dute eta jugada pogona ginen eta azkenin ondo amaitut. Bai, etxia mota du, esan nahi dute zeugan, bazekien zertzegoen. Hori... Bai, behi besti belurrin onda baino altzeu, harik eta altzeu eta junde edan agitia tanto ona. Tanto oso ona, eta atzitik doanak, horrelako tanto edarra jokatu eta ez lortzea ere, hori mingarri esaten da, Bai, moralerako ez da ona. Beste, Tantu gogorra inge besti egitea, nobera ginezkero, moral altzau egin da, behi besti eginezkero, alrebez, bajatu. Bai, bat atzetik bazoaz, ez? Bueno, lan erdietan 11-4, orain arte behintzat, Etxeberria Gipuzkoarra nagusitzen ari da. Ai. Bera guzti baino gehiago baztertu zaio. Uriarte, ez da pilotaka santo izan, baina balekoa. Bolea indartsua, hor bada indarra, Horrezko esmatu ez da gizar nahi zuen Enrique, bagaxi ikotako izan den edo... Dejadiki, beha. Dejada puntara? Bai, bigarren pisuruarik hirugarren aurtotza izi. Gaski jotakoa izan dela nabarmena da, baina zer egin nahi zuen da hemen zalantza. Eta baliteke bai, nahi izatea puntan lagatzea. Baina punta dejaditzen, na? Normalizek. Bai, nekearen kontuare bada hori. Aurreko tanto gogorra, hori nahiko gogorra. Eta 12-4. Zoza egi da, izko txapeldun Etxeberria. Bai. Eta esan ditugunak, herri arteko irabazi egin zuen. Lezoko lauterdiko ere bai, Gipuzkoako txapelketa ere berak irabazi zuen. Eta Enrique aipatutako horiek, beraz... Intentzinua ona izan da, egoitxoitik jodauta. Txapa ingurun joa lau, barrun sartuko zen, zelan goitik joda ben.
kanpora. Etxebarrian eskera edia. Bai, bestera polita da, Bai, ontzien, Galdi oso polita da hori. Baina, ondoa sartu balu frontizin ona bai, lehenengo sartin bida eta gara sartaute egin, horretan birleku egin dabe. ezkerrez, ederki eramandu Gipuzkoarrak, Uriartek asmatu ez, Etxeberria, oso pelotaka da ona. Baita hu ere, eutxi, Uriarte. Gainean, ondo, ea, barruan. Ederra, Oin bai, ederra. tantu ondo heldute gero, eskerra edia ondo ameitute. Bai, Oso baina nahazu. meritua, kasi gehiago da, aurretik defentsan egin duena, azkenengo zera bukaera baino, bukaera dotorea da, hauek hori badakite egiten, baina askotan adin honetan falta zaigina da tantori usteko habilidade hori, ez? Eutzi otzo ingo tantu dena Jo, eta utzi diola. amaitu ondo, ingo tantu oso ona Etxebarria. Bai, orokorrean Etxeberria partidu ona jokatzen ari da. Abesti, bani neutzat ez da bere maili imoten, baina, klar, batek eza jokatzen da, bene noen maili imoti, ez da erreza izeten da, hori pazten da. Amairu eta bost. Zakea gorri, zakea luzeegi. Lehen ere bakarren bat ibili da, hor gertu arrazoti, baina hau nabarmen da luzeegia. Hemendik ia igerti ez da erreza, baina juzak epari dauz da, esan ezkero ba. Bai. Baina gogoratu, beste aukera bat izango duela Oian Etxeberriak, afizionatu mailan, profesionaletan ez bezala, bigarren aukera dagoelako. Hau ezak luzea, baina barruan, eta hormin egiten dio. Ondo! Eta gauza asko dauzka, honek Etxeberriak aipatzeko modukoak, baina niri boleaz ematen dion indarra. Ez, bolei ikusgarrizeko, bolei onlan ondo hartzen da nire zulora, ikusgarriz. Bai, goiti bera jotzen du, Hain luze ere jotzen du. atropella egin joduri arte aurreko pelotia eruen da behen lekuen jarri orduko batzera, beste bolea bataz da atropella egin jogon da leku. Ez dut aztigimo jarteko pelotan. Gero txoko aldean min egiten dio. Txoko alde horretan. 14. Atera du, erdi-erdiko sakea orengoan. Bikoa eta 15. Claro, ondo hartuzko pelotia, akitxitxoa arrez gete da, tanto, saki erreztauta orma bizita juteko da, junin bida, da ero ez zeu seguru zulora zabalera joko da benik. Baina Naiz delarrei arrez gebez. Baina postura ere aproposa, horma bikoa egiteko. Efekto eta guzti ondo jodu. Ez, Etxeberria bere partidu egiten dabil, Uriarte nire utzat ez dabil bere mailan, bai, klar, besti gehiago jokatzen da nien noren maili moti besta erreza eta... Dana biltzen da, bost eta utz, etorri orduko bost eta utz galtzen ari zara, hiru saketik sartu dizkizute, ez dizkizu, ikusten duzu tantu gogorrenak aurkariarentzat direla, eta dena bihurtzen da, ez askotasun bezala, ez negatibo jartzen zara, ez ditzen dut, ez zarra ateratzen, eta askotan pilotaria ito egiten da. Suerte txarra eta... Burua bueltak azten baldin bada, kontuz. Dana pilora guten da. Amabost eta bost.
alden ditu. Da ero ikusten dan aldi jogatzen. Buelta emoteko bidei getxako ikusten partiduei. Momentuz ez. Inuz ezeten di, sake hartzen da, nien sake batzuk eta dira tanto batzuk. Eta arriskatu atzetik zoazelako, eta ze ateratzen den, eta asmatu, eta... Baina nik oso fuerte ikusten dut Etxeberria. Berriz ere, ezker horman pilota. Zabaltzi guizen dugu, larrei altzetako bilurra, zabaleko errezean kanpora eta zeitea erren, beha txoatik jo dugu, txapapera. Saso txarrin jo, orman daula pelotia. Bai, hor askotan itxuan jo behar da kolpea, ero frontizetik gertu zegoen, eta orduan aukerak ere izaten dira edo zer gauza ateratzeko, baina oraingoan ez da hala izan. Amasei eta 5. Zakea luze, berriz ere hartuko du, berriz ere eskerrantxo ederra. Eskerrantxo errapeti. Baina berriz ere aukera. Oinatza, derrigorri ez zinezi. Peloti errapetin ikuin, jau, ez? Bai, baina beti behartuta ordea, beti behartuta. Gero, hemen gakoa izaten omen da, kantxaren erdi hartuta hor. Aurkaria ibiltzen denean alde batetik bestera korrika, aurretik atzera eta eskerretik eskubira eta kontrakantxara eta horren txokoa. Normalean kantxaren erdia hartzen duenak partida atera egiten du horrela. Baina lanean jarraitu beharra dago. Holan izen da beti gu gazti egintzen zen inbizatozkuna holan txipotilo egitzen zamatek. Fizikua eta fiziko hona da. Baina bezuen koskorra ukiti hona dala, indezela besti gaineketan da nobera geldio. Bai, hori nahiz da hobeto fizikoaz nobera geldit besti beti bilezkero batera eta bestera partidua fiziko honauki arren berak amaitu gehiak antzute. Etxebarria ikusten da, iezko azpitza beldunaz zozeak da, eta zerrenda buru zozeak da. Zeure buruari merituak ematen ari zara, Bai, ikusten da, mutil hau, ez dakit gero norekin tokatuko zaion, zer egingo duen edo. Baina mutil honi irabazi nahi dionak, itxura guztien arabera, partido handia jokatu beharko du. Pelota animiko du. Euko itxu kontra du. Bai, beti azaltzen dira. Baina honek gauza asko egiten ditu ondo. Esate baterako, sakea, egira orain ere. Ondo saketan da. Zazpikoa duru normigo horreiten. Bai. Ahalegin bat egin du, Uriartek aurrera joan eta aide hartzeko, baina emaitza onik gabe. 19 eta 5 eta 6 tantu, sakez, Gipuzkoarrak. Heldu, Bai. Eta merito handia udari gabe, hanka bizkorrak ditu mutil honek. Eta gero, jokaldia ikusi, baina menpean dabil, hankapean darabil. Oiartzuarrak, berez zondikakoa den. Oingu zaki oso ondo sakadu Etxebarriak. Da ero eskerra idie, perfecto. Bai. Horre tantu uma di. Hogei eta 5. Zakea luze, barruan ordea.
Hanketara ondo jokatua orain Ormabikoa. Hori gainean da, Ormabikoa. Ez da zabaldu pilota eta tanto. Aukera txikia behar du Mutillo honek tantoa bukatzeko. Ormabiko ondo urten ez da kantxin erdin guruen itxizko pelotia, horreurien tanto itxeko aukera asko. Hogeita bat eta 5. Eta baten ahala bestearen ezina. Eta Txalo artean egingo du bere azken sakea pasarik ezean. Goian Etxeberriak. Ez da txarra, eraman ondo, Uriarte. Traba egin dio, baina eraman alizan du. Eskui jorronadako, zelan eskui jorrak bakarrik egin behin jabena. Gainean, eta oraingoan pilota frontizean jarri ez duena Etxeberria izan da, eta 6. Arrizgeu txapin ondo bain jute, txapin ondo arrizgeu bera juti txapara ero txapapera normala. Eta oraingo nire pilota aldaketarik ez da? Ez, guztu da, bizo pelota bataz. Bai. Ni neskonturatu behintzat aldatu dutenik, agian adoptatu duten, ni neskonturatu. Seina, Leona, Enrique, biak azarra egotea pilotekin baino hobea dau. Bai, bizek guztu dut, bataz. Zierra nahi gutu eta aixe eraman du. Oiartzuarrak, ederra. Haze bukaera eman dion partidu. Partidu borobilik jau. Bai, borobilik. Etxeberria partidu borobilik jau. Uriartek ezaban bere maili emongo iguel erostotza itxi, hori bakotxa berak pentsetan dago. Bueno, eta gurekin dugu Goian Etxeberria, gaurko irabazlea. Gauza bada irabaztea, eta beste bada nola irabazi, ezta? Pilotariari gustatzen zaio bere buruarekin gustora gelditzea, eta uste dut gaur aitzakia gutxi jarriko diozula zure buruari. Bueno, nik egia esan alderantzizko sensatzioak egitut, ez? Hasieratikan inkomodo, ezin pelotan jarri bezala, prisaka, eta geho, ez da, errematian guztuan azgeratu, baina, bueno, marka horian difentzi politia dut, eta berrake konfiantzak harna. Dena den, 5 eta utzi irabazten, eta horietatik 3 sakez lasaitzeko ez da bide txarra. Ez, sakatu nik uste parte guztian zehar nahiko ondo sakatu dutela, ez? Geho, esan dutena, bukatzeko garaian inkomodo bezala, baina, ez, sakatzen behintzat guztua esango dut bai. Iruditzen zitzaigun, Uriartek bazeukala joko gehiago, baina ez diozula utzi jokatzen. Eskabarru azkenean barren horta ritmo handi ibiltzen dugu, eta azkenean pelota oso azkartortzen da, ez? Eta saiatzen gara momentuan tortzen digun gauzaiten, da nik uste beak momentu askotan ez dula beak dakina erakutxio eman, ikusten da, ze ala dakan, ze txispek zion eskutikan pelota minio, tanto batzutan, nik esango nuke ez dula asmatu. Enrique Agirre makina bat, partidu antolatu eta ikusi ditu, eta bere hitzak dira, honei irabazi nahi dionak asko egin beharko du pilotan. Asko. Azken finin partido batian eozeinek aldo irabazi. Baina, bueno, nik uste azken aldian nahiko gusto hau hainaz, eta, bueno, hitzak egin gabe, así que gusto. Segi eta gozatu. Eskerrik asko. Bueno,
hauetxek bere iritziak, Enrique, hitz egiten ere jator eta ondo, Eta behin lauterdiko bukatu eta gero, esango dizuegu, bigarrengo partidan, Jorge Fernández eta Carmelo Loza, hauek Errioxarrak, Amiano eta Balerdiren kontrarituko direla, Tolosarra aurrelaria eta Zoraluzekoa atzelaria. Hauek Errioxarrak lehendabiziko partida izango dute aurtengo honetan. Bueno, pentsatu dezakegu partida politia ikusiko dugula. Bai, nahi dute partidu hona izango da. Hoxe, beraz, gogoratu badaukagu ordula orden bateko bideotxo bat preparatuta zuentzat, aspaldiko kontuak dira gehienak, baina bai ederrak ikusteko, gozatu ederra hartuko duzue, gurekin jarraitzen baduzue. Eta gero, segidan, binakako partida.
Entzun bai, ezekiko honek aldi nitzazioik. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat. Olazar txapelketan, hauterdikoan, emakumeek ere parte hartuko dute, eta esan dizugun bezala, baita binakakoak ere, eta lehen da biziko partida honetan, hau da, telebistaz emango dugun lehen da biziko partida honetan, naiz eta aurretik ere partida desente jokatu diren, bueno, esperantza pizten duten bi pikotez, da, Fernandez eta Loza batetik, eta Amiano eta Balerdi bestetik. Enrique, lehen txiore esan dugu, baina txura polita duka partidu honek. Bai, munduko txapeldunego eta urteetik berakuetan die Amiano eta Loza. Bai, Amiano eta Loza. Gaur kontra jo. Gaur kontra dizuek.
Da lagun epe bile dukez antzekuek eta nipen tote partidu bastante igual hau ongo dala. Oin, lofak atzin dominio ulike, da aurrien amian hogeitxu esango da niri partidu gehiago guztetea eta beti atzelari dominitan da bena. Igual izango zantzeu atzelaria izan zen nielako, edo? Atzelari jonitzen izan. Hori da. Balorea emateagatik atzelariari, ez da? Balori atzelarizek joku dominetan badau horrelari jobetu biltzen da. Komentario hori grazia egiten dit, ze azkenean kontratua firmatzen joaten direnean ere, normalan aurrelariek beste aukera bat izaten dute, ez da? Ez da, hori nik ez da jota kontratu firmatu, kontratu engane jenti berbak itxitzen dugu. Bai, bueno, beti izaten da aurrelariak irabazten dutela partidua eta bar, baina danak ez zaudete adoz horrekin. Ez. Binaka atzelari ondo daulenak generalien partidu duten du. Erki, bueno, orduan partido gogorra edo ikusgarria gehiago ikusiko dugu. Ni partidu gogor zamarra uste, neuri guztetan eta hortik. Atzelari eta losak domina bingo dela partidu eta losak dominetan badau, Fernandez ondori bilekula. Erki, ikusiko dugu, Enriqueren aurre ikuspen hauek betetzen diren ala ez, eta garbi daukaguna da, berak aipatu duen pilotarien mailagatik, hau partida handia izan daitekela, ea, zer gertatzen den. Bueno, lehen da biziko tantoa, lehen da biziko sakea, barkatu, urdin izango da, eta koka dezagun partida. Jorge Fernández, Fuen Maiorrekoa da, 21 urte ditu, eta Carmelo Loza, hau Paños del Río Tobiakoa da, hau urtebete gazteagoa da, 20 urtekoa, eta esan daiteke gaur egun atzilerien artean afizionatu mailan punta-puntan dagoen pilotaria dela. Zin da esan inoiz oberena, baina bai, hortxe, tarte hortan. Eta urdinen artean berriz, Unai Amiano Tolosa klubekoa da, baina Irungoa bera, eta Asier Balerdi berriz, hau Aiegikoa da. Oberena klub garrantzitsuan aritzen dena, baina esan bezala, bizi eta jaio, aiegin egiten du. Eta gakoa, Enrique berak aipatu digunez, izan daiteke ea Lozak Balerdi menpean hartzen duen ala ez. Balerdi ondo izan, hemen lehen gaztin jogatuan partidu hona iban, baina, claro, zeinan kontra ikusi bida eta nik Loza oso ondo ikustut. Oina ez dugu, zakia, errezamar galdu dugu, baina Loza lehen gaztien lezaman da ikusi naben da oso ondo. Dena den esan beharra dago, Amianok abiadura handia eman diola zakeari, Bai, Amianok pelotia, abiadura handia mototza. Ez ziren bi anaiak elkarrin jokatzekoak hemen? Bai, eskuko minaz beste anaia, bizoti horrela ezepe batak atzetik jogatzaban da. Atzetik jogatzaban da... Jesus! Hor frontizean jodu ertzen bat. Beti gora jodau eta junda... Ez dauzkaba okerra handiak pilotaleko honek, Ez, normalean pilotan aritzeko. De horrepe beti gora jodau eta frontizien... Baina ertzen bat joko zuen. Hartzen bat, ze bestela ia botea ia bederetzen egin dute. Ea bigarren alde egina. Hone mozak barrura. Atzera, luze. Ia amarretik eraman behar Lozak. Lehen da biziko tonto hauek ze interesgarriak izaten diren jakiteko ea norka egintzen duen. Eta nor ondo dauden da, zelan da, egin ikusteko. Borroka polita izango da atzean.
Hala iruditzen zait. Loza. Eutsi Balerdik. Ondo eskatutakoa. Asier Balerdik. Eskatu dindu bero estu pelota behar den bezala jo. Hori matxetea da. Gainean. Eta begira, lehen da biziko ondorioak atera daitezke. Bai, lehen da biziko tanto harin juntago ikusten da ze joera de konpartiduak. Loza Fernandez gutxi egin dio, agin dezan. Eta hori gora, azpian jo du pelota. Azpian hartu du eta... Gero goizien joti ikustetak ona da izen be, bai, ni pentot guke modun esplikazio ingo ze tanto ikusi dela. Barkatu? Gukien komentari zuen esplikazio ingo ze tanto ikusi dela. Lozako lau ingurun hartzen badau. Agindu egingo duela. Agindu egingo duela eta hortik ulegela partidua. Da kinelan €100 irabazen egindako. Da, 103 eta 10 inabet gorri, 110 urdin. Aldi da, publikum... Bai, hori da, bai. Baina, lehen esan duguna, bueno, ni kuriosidade handiakin etortzen ez beti txapelketa honetara, ze beti ikusten ditugu gauzak harrigarriak egite zaizkidanak, edo pentsatzen dudanak interesgarriak direla. Zate baterako, bi pilotak jo ditu Unai Amianok eskuinez, eskumaz eta bilak egarki jo ditu. Eta berez ezkerra zaritzen den pilotaria da, gehien bat. Gira, orain ere, bueno. Ezkerra barreko Amian. Ez dako eskumi esango dut, ez dako ezkerre moroku, defenditut ondo iten. Bai, antzematen zaio. Lehen hortartean ikusi dituzue, orain dela gutxienez 30 urteko irudiak eta garaia hartan baziren, pilotari ezkertiarrak edo eskuinez pilota joret zutenak egiten. Eta nik ez dut izenik aipatuko, baina baziren bai. Eta alde hortatik asko hobetu dute pilotari gazte hauek, oin. Esker eskuin aritzen direnak asko dira. Hortxe aukera, esker gantxoa, eta eramaterik ez. Fernandezek. Ondo, emunitza. Bai, eta postura ere ondo, pelota on hartu da nien emunitza tietu indio zabalien, Fernandez gunda, bai eskapa ditza pelotiek. Emondatzen da. Gero hor batzutan, hau, esker gantxo hauek, izaten dira, pixkat eutxita kolpeari, eta beste batzutan, zabal jarretata. Hau zabal jarretata. Bai. Ez da, izen larra ikuseute, bai, indarra. Indarra, eta pelota behera. Baztertzera egingo du horrek, ondo Balerdi. Bat botatu gora, baina ederki ikusten ari zaio momentuz. Balerdi Lozari. Erra pilotaka da, botea zazpian, eta eraman botiboleo atzeko horma bertan zuela gainean, eta tanto zuerte handiarekin lortutakoa. Bai, eskerrari txapan, justu, da tanto, da labur gatu da, eta ezin harrapa. Bai. Pelota zudarra ondo da, ondo jo, Unai Amianok eta erun belozak, Botiboleo horregotetik ondo defendidu. Bai, baina
Gero suerteak ere, batzutan bere... Gero suertiek erabaki dutantu baina, lehenengo eta pelotazo ona jota. Bata jota ez digedun. Gogoratu, Unai Amiano, iaz, finalean izan zela. Txapeldu, Luterri Txapeldu, barruan. Luterri berrian bai, Etxeberriaren kontra hain zuzen ere. Ba, Pilotari gazteak esan dizuegu 20 urte, lautik iruk 20 urte dituzte, eta Jorge Fernandez 21. Beraz, pilotari oso gazteak, baina dagoeneko pilotari izena merezi dutenak. Huts, baina gainean. Fernandez, atzera, ondo. Oso ondo. Pilotak da bizia dauka Omiano. Tartean jarri nahi zuen, ordu aukera, barruan, eta dotore. Benetan oso dotore. Lehen da biziko gauza da, Enrique. Pilotaren bila joaten da. Ba, horrela ez egin hori, bideu ino, horrela ez pelotin bila espadoia alperdo, eta botera eta juten bada, botera, kuadro bizen boti inge bostetik sartu dut horrela ezeka aireko bideu ino. Zema eta frontusetik eta urroa hartzen daben, hobeto. Enrikek ez ezaten du baina, aurrelarien joko horrek ikusgarritasuna ekartzen du. Horrengoan esan beharko dut aurrelaria zelako. Baina, bai, badauka beste grazia bat aurrelaria, nire ustez. Loza, orain arte Enrique, era bat agintzen ez, Ez, balerdi oso ondota haintzen Amiano. Bai, nik uste dut orain arte berari dela txistua jotzen dantzan egin dezaten aurkariek. Keinu eta utzi. Epa. Bazterretik bazterrera, eskerrez ondo. Balerdi. Ondo. Eta lehen Enrikek aipatu diguna zenbat gustatzen zaien pilota goian jartzea. Bai, balerdik ondo aprobetxetan dugu goizea. Oin eta galtzeiku pelota batzu goizen, ondo aprobetxetan. Horrela ez ikentzeko pelotia, horretan ofizio ondizia du. Bi eta bost. Bikote oso teoria metzat indartsuak badira txapelketa honetan. Eta ikusi egin behar. Pixkanaka. Entresaka egin eta zeintzuk eusten dioten goian eta zeintzuk ezin duten. Entresaka eurek ikin dago honek. Karrizko partidu bat arrestitzea. Gero afizio hundia behar da, Enrique, afizio hundia behar da. Pentsatu zazu Fuenmayor eta Baños del Río Tobian nun dauden. Baina, honek izena hundia dauka txapelketa honek eta gaur egun jokatzen direnetan zona hundiena duena, hundienetako abintzat bada eta pilotariak hemen luzitu nahi du. Bertan behoten, jenti asko finaletan dauten da. Baina, ostantzin YouTubetik eta jente asko zelan ikusten da ben, deitu ikin da eta lehen profesionalak izen dienak eta honen Barriola, Iruko, Beloki honetan hori ikusten da txapelketia betxetik. Da, klaro, gero errandoneak eta apetzegiak eta honetan. Horre, ja, enpresan dauzan jentiek dana ikusten txu. Prekontratu duken pelota dezek eta zelan da bizen da ikusteko komenitzetak.
Eira, ze pilotaka da ederra, luzea. Eta hori ez da iritsiko. Eta hemen dago Enrikeren hasierako komentarioa. Loza zartzen baldin bada partidan eta konturatzen bada berak agindu behar duela nabarmen eta ahal badu. Egarra jodo pelota zuen. Hau oso polita, pelotaka da luzea. Monda eta aize zazpizen boti eta... Norabidea ere oso egokia. Eta partidako bigarren berdinketa banare izan dira eta gero bosteta bat aurreratu dira Amiano eta Balerdi, gain marteagailuan. Berdinketa, Osna. Eta zuk esan duzun, Enrique, pilota kontutan asko dakitenak eta ardurak dituztenak partidak ikusten dituzte eta pilotariek badakite. Claro, jentik ikustetak, baina gero ikuste judenak, ez da igula herritxo baten jaizetan jokatu, konto baten jokatu. Herritxo baten jaizetan da, bat ara besti hona, inok ez da ikusten da, periodistan bat resultatu pintxema daute haize. Hemendik txapelketak antolatzen judenak alde batetik ikusten da. Gora jutoko profesionaletan da bizen gabe, bat ikustearen, torrearen besti ikusi. Gora. Elegante, pelota zuen, bai. Aurreko ere elegante izan da, Dotorea, benetan, Lozarena. Daura barruan. Lozarena elegantia du, hobeto gehiago monda eta beste abia udara baten. Bueno, zeite bost. Partidu ikusten da, Bai. Pentsete zeo partidu ongo dana, Bai. Nik ez du pentsen, kineli begaldi duteko, irugoi berrogei bat, irugo eta marra. Bai. Baina, hori da, horrezaten du, zeinek irabaziko duen. Claro. Ez du esaten zen batean irabaziko duen, eta hori ere jarri behar da, desberdina da. 22 jartzea edo 22. Hor alde handiak daude. Hori barruan. Balerdi. Pilota barruan da. Hernández. Amiano Gautxi. Ezkerrez. Hor, txapa gainean moztu nahi izan du, baina bere burua saldu du. Fernandez apur bat sartzen espada danatzin ezin jo irazi, Bata dominitan badau. Tanto. Beste gamaitu bidau, tanto da. Hala da bai. Baina harto, zuluen txosrein ondo gamaitu dabe, baina Lozak jotatzin dominiote tanto itiako begire badau, Lozak kantzabileik eta gero bulti ditorre. Bai. Fernandez berapea jokun sartu bidau, partidu bat segidu badau. Bai. Gero Loza da pilotari bat, aukerakoei bintzat duen guztia ematen diona, eta horrek nekea ekar dezake. 7-5. Zakea luze, ondo, txapapera. Postura horretan 6 kuadrotik gainean jartzea zaila da. Honek badu kolpea mutik honek, Amianok, baina hala ere esan behar da hori, postura hori 3 kuadrotik balekoa izan daiteke, baina 6 tarditik zaila da. Goguratu Olazar txapelketaren barruko partidak eskaintzen ari gatzaizkizuela eta San Silvestre egunean, urteko azken egunean izango dira finalak hemen, baina uste dut bitartean hemendik eta abenduaren 31-ra gozatu ederrak hartu behar ditugula pilotaleko honetan. Aspaldu zen gana, gabiz, ja behatze jarren festivala gaur. Bai, irailaren 19an hasita, ez da? Bai, irailaren 19an hasita.
eskutza nola sartzen dion kolpea jotzerakoan. Balerdik. Damianok behartu nahi du Fernandez berak txapa gaineko zirrista ederra jodio. Edarto baja dute, txapatik urran ibili da, bai ondo bajatu eta tanto una amaitu da. Basirudien esaten ari zitzaiola, pentsatzen badek hemen tanto abokatuko duala, argi bideai. Bai. Hori errespetua jartzeko jokaldi ona izan da. Eta oso ondo moztu du, Txapa gainean justu izan da, baina seguruenik bere asmoa ere horixe izan entzen. Balerdi hau ikusi, jonen nahi ikusi? Bai. Fotokopiak edo. Bai. Iulak, jokera iulak. Atzera indartxu Lozak eta maldizioa berriz. Balerdik pilota estelako frontiza ailegatu eta orain etxeden aldi hartuko dute. Amianok eta Balerdik eskatuta lau pilotariek. Eta hemen ere eztabaida gutxi daukagu partidu honetan ere pilotekin, Enrique. Aldatu iten da, hemen. Bai, aldatu bai, baina pilotak antzekoak dira. Bueno, niri ala iruditzen zait, ze iritzi daukazuzu. Ez, bat lehenengun eta da bizi jau da. Baina, beste pelota normala da. Ez da jolan alde hondik. Ez dago, ez alde hondik. Bi pilotak jokatzekoak dira, pilotaleko honetarako. Guzti dugu pilota errebotetik hartu, baina Bueno, eta paten bat ailegeti duen normala da. Zonek mutilok beso bizitze duk eta Amianok eta Lozak eta paten batero bi ondo hartuzko errebotera sartzi normala da. Normala ez da esaten da, ondo jota errebotera sartu. Errebotein partidu azten edik. Hori... Eta dozen ardi bat errebotera joaten badira. Horrek antolatzaileen dago da bieluk ulikin dago, pelota barrez eta ezkero errebotera llegetan da. Apurua bajatu bier eta orduko. Apurua bajatzen bada, gero harin azten. Bai, neurri hartzea ez da erraza. Ota 16 metroko frontoi ebe, nahiku da, ondizeu pelotako miliki apur bat baku dugu. Zozer baku dugu. Partida guztien ari alda, Enrique, zeu ditzen? Bai. Amian no pasau egiten dabe eta Balerdin jako jokolarri. Sakez, 3 eta 5tekoa, 8 eta 5tekoa, eta 11 eta 5tekoa. 5tekoak lortu ditu Fernandezek. Hau boterdiko pilota da, Enrique. Hau jokatzeko pilota da. Formabikoa huts eta nire iritzian egin behar ezten jokaldia. Aurretik zoaz, 11 eta 5, partida da momenturik txarrena opariak egiteko. Hori bai, opari egiteko egin ja ondo urten ezkero. Bai, baina daukazunean aurkaria burua makurtzen hasita, orduan segitu beharra dago pilotan era bat beheraino etortzen den. Ez da ba, izen klaru egoan iteko klaru erreza ez da izen, baina ingeute txartu urtotza eta kao. Ara, badu lekua. Fernandez, Bastarraren bila dabe, Amianok moztu du bidea, edo moztu dio bidea pilotari. Orain atzera, ezkerrera pilotari. Loza, gaina, justu, atzera, bizi. Amianok, eutxi horrere. Otore. Orain berak eskatu.
Bai, Laurtxo gatu da. egin du korrika eta gero pixka gelditu. Eta orain, era baztertutako izan da hori. Begira, pilotak nola egin duen, azken momentuan bota dio kolpea, beste erremediorik etzeuken. Eta beraz, 7-11. Amiano, sakearen jabe, horrek esan nahi du, lantxarra jarriko dituela honek. Azkar bizi-bizian. Luzeegi. 7 kuadroko arrastoaren atzetik egin du botea pilotak, nabarmen gainera. Epaileak ez du zalantzarik izan eta gure errepikapenak ere ez du zalantzarik uzten. Amiano, orain manera ezkerra horma ikutuz. Eskuinez, bederatzira pilota. Irungoak. Baina berriz ere gorria gaintzen eta berriz ora. Kendu nahi dio eta horrek bere arriskuak diru. Bai, larrek, oinde bezu soltadutza behatzi jardizet egon guztizet da. Frontesa sartzen bida, ez da, injerra nabaita emoti, ez da, purbak kontrol getxo bat. Gero ez du egiten malerdikola pixkate eskomuturrarekin, Bai. jokoa bezala, joko pixkate egiten dio. Amabi eta 7. Ez dino, balerdin, haitek buruaz, gradan ikuste izin da. Bueno, momentuz. Onino, amabit ez azpi, ez da. Jesus, horrendi. Bukaera urruti dago, hemen. Hor da, balerdi. Borroka gogorrean dabil, Lozaren indarrari eutxin nahirik. Pelota agarran nien eutzat, nire guztetan moduko eutxera. Bai, zarata pixka gehiago dauka, ez? Zarata agarraz, da tamainu txugu boti da, 3 kuadro oso ergitxia, boti inge pelota deze joten daren lekure, eta tamainuko pelota. Hora. 8 eta 12. Aldea da, baina ez da. Ez da aldea honino. Honino partidu eroseinek ilik egin ezkero, eroseinek eulek urrera. Aurretik doanari, iruditu zaio alde txikia dela, eta atzetik doanari handia dela. Baina egia esan, lautanto, gainera hor egon da bolada bat oso gorria izan dena, eta badirudi hotzandu dela alde hori. Amiano oso antzeko sakeak ateratzen ari da. Ezker horma ikututa eta golea ederra da pilota hau. Ea balerdi. Bederatzitik, Lozak eraman. Barrura ederra. Oso erremate ederra. Unai Amianorena. Bai, Fernandez Zabalera juntataz. Bederatzi eta 12. Begira, ze postura, aurreko kamara hartuta. Eta barrura. Da Loza atzera ize. Bata Zabali, nabiz Loza atzera ize. Ederki utzi dio horrengoan Loza.
pentsatu Baños del Rio Tobiakoa dela, bada han, pilotarako afizioa. Gora. Gora botatzen dituenak, gora botatzen ditu. Hau, epaileentzat pilotari hona da. Claro, Bintzat, horre zalantzarik ez dago. Claro. Bueno, oraintxe, pilota Larre, berriren baten bila edo... larrei gure, ero prisa larrei, ero... Balerdi lartxo botaten goda. Bai. Horrek ere zelata politia du. Bai. Amairu eta bederatzi. Gogoratu, Olazar, txapelketa aurrera doala. Gero eta partida exigenteagoak. Gero eta zona handiagoko pilotariak. Hemen ere aukeratu egiten dira zeintzuk egon daitezken goian, eta ez da beti asmatzen, baina gehienetan bai. Eta horrek zigurtatzen ditu partida orekatuagoak eta hobeak. Gora, zenbat garren haute da, Enrique? Ez da izen mordua. Dozen erdi bat, kaso, ez? Rosen erdi goa, gez espadi. Kendu nahi, agindu nahi, baina zaila dago. Berriz ere, Jorge Fernández, Fuenmayorko pilotaria, saca de nieve. Atzera, ederki. Bederatzitik balerdik erantzun. Amiano eskuinez, barruan da. Eskatu egin dio lopak, baina Fernandez berak hartzea erabaki du. Ondo, balerdi. Ezkerra Zamiano pilota luzatu egiten du. Ai, haze aukera. Erregalua. Igerri egin de ordea, antzeman. Jaitsi Lozak, baina baztertu ez. Eskuin Zamianok, aire. Tentazio izan du normabikoa jotzu. Loza, no baino, ha. Edo berandu ailegatu da, edo lau gauza pentsatu ditu dara. Bai, apurlako zara haru ineu. Oin ez da azarta guen du pilotak Lozak, Ez horbi celebra xamar jo ditu. Musikean ondo kubri dugu Bai. Fernandez zabale da jogarren bera, onda zulun da. Alerdi! Berriro ere pilota goiko Lozatatik oso gertu. Kantu gogorra, Enrique. Ari dira pilotan. Bai. Gora. Iruditzen zait batzuetan errepikatu egiten direla tantuak. Pilota gogorra, pilota kada gogorra,
gogortu egiten da partida, baina ia beti leku berean galtzen da. Goizen, hainbeste pelotazu goizen da partidu holan hainbeste gora portatia belartxoa. Osasinua, ja, gora joteko peloti. Beratxoa joarren berra urtetan dugu. Beti antxapa, ondu nabilena, ondo hortzen da nien aprobetxo bat joti, hemen digatzetik eta aragora apuntetan ibilti peligrosu. Baize, askotan asmatuko duzu eta, bueno. Holan, ondo hartzen da nien, anarriz eta motia, hori bai pelotazua. Oin barrizatzera, eskerra kuntxako eta... Ea, baneukan gogoa ikusteko aidez nola moldatzen den Loza. Bueno, hau ez da bera galdutakoa izan. Hau aurkariaren tanto izan da. Ogin jeku, amian ogin jeku izan da. Bai, bitu nun jarri dion pilota, Bai. Bai, hori, bai. Ez omen dago pelotarik eraman ezinik, eraman ezin den pilotarik ez omen dago, baina hori txarrenetakoa zen, gainera pilota goitik bera etortzen denean. Goitik bera eta esker gormi jotoko sasoin esker gormi jodute oso zaila. Bueno, berriz ere... Amarra mabost, bai. Urdinet tanto bat hori bitzen behitu bat, partiduen... Fernandez de Gatzera korrika egin behar, etzaio pilotariari gustatzen. Loza Bazterraren bila, denbora guztian hori da bil. Amiano. Ederki unai, ederki Fernandez ere. Ai, bere burua saldu hori, vuelta. Berrizko gatu beharko da, tanto hori. Estrepesa bina eta ez dutza juten itxi ondo. Bai, hor bat abesti jodara. Bai, etzekien nondik kendu. Nire ustez Amianok etzekien nondik kendu. Ez, gure taineko faltiz da ezen. Gure taineko Ez. Dudarik ez dago. Gainera, aurkariak ez du pilota jo ere egin, beraz. Epaileak, ia beti bezala, erne eta zuzen. Amaika eta amabost. Alza lautantun aldia. Bai, eta arratxa moztu nahien, da biltza orain, Fernandez eta Loza. Bigarren deskantzua, partidu zuen? Bai, eta gota zeitanto jugatu dira, eta pilotaka da desente. Ez daukagu estadistika hori, baina hasieran ematen zuen partida hautsi egingo zala, pentsa, 11 eta 5 izan dira. Eta hori 11 eta 5 zeitantoren aldea da. Emoten izan dugu, bueno, gorrizek errez dominio bida gola behitxe. Atzera zelan buelta ero, zelan ustutzen tantu. Eta Enrique, bai, partidak kolore gorria dauka momentuan, baina gorri-gorria ere ez, Ez. Horrendik hemen gauz asko gerta daiteke. Gorri ez. Ea, horrengo tantoak erabaki garriak izango dira, joera gorria hartzen badute, partidak Errioxa aldera egingo du, garaipenak bintzat bai, baina ez ditut burun bakurri ikusten Amiano eta Valerde. Atera du Irungoak. Eta bigarrena Sakez partidako estreinekoa egin du Amianok. Amianok bere partidu egin da, Amianok ondo jokatzen da. Bai. Balerdik normala bino gehitxua galdu.
Bai, baina, Balerdi oraindik osorik ikusten da. Fizikoki ondo prestatutako mutila ematen du eta lagunari animoak eman eta gogotsu azaltzen da eta hori seinale ona da. Zakea luze, eskuiniz eraman beharrekoa, alaxe egin du, ezker gantxoa, ondo Fernandez, eta hori asko baztertuko da. Atera zaio, baina... Egia da ezker honua ikutzen duenean, batipat zabaletik jotako pilota baldin bada, egiten duela. Apur bat estreinu, bai, hori pelota dizen, hankagel dizen pagute, bai, ikundin bido, apur bat pelotiana. Amasei eta amabi. Iaz, Muru eta Kuairan izan ziren garaile, maila honetan, Zubizarreta eta Lizegaren aurka. Aurten ere gauza beharrak ikusiko ditugu. Gainean da hori. Hernández. Loza. Ze pilota gara desberdina daukaten bi atzelariek. Lozak askotan jotzen du frontiz erdian. Gainean. Desberdinek danak. Amian eta Fernandez oso desberdinek. Bai. Era bat. Bizek errula izen darren oso desberdinek. Bakotxa jokera bat. Hor da Balerdi, ez du gozatu. Horrek aukera eman dio ide hartzeko boleaz. Fernandezi. Luza, barrura. Ezker gantxoa. Eta. Bai, iruditu zait. Kua dik junda beratzera. Bai. Bai, txokora efetu ez da jadi ero atzera bera. Iruditu zait, denbora bazuela ailegatzeko, gainera oso hanka bizkorra ditu mutilonek. Baina gero... Ailega guen ja. Baina, jugadi egiten hasi da... Bai, gara ez hola, justu narrapote jugadi ino bierleko zailek. Eta orain, atsedenaldi hartu dute eta aldagaletarako bidea. Jorge Fernándezek eta Carmelo Lozak. Eta hau ez dakindik ez horrean izan deskantzo taktikoa, Besteak badatoz, eta pixka gelditzea, edo pixkat baino gehiago gelditzea komeni ote zaien ematen du. Enti tranquila. Handia gustora. Ostegunera llegatu gara, frontoian partido polita, frontoia epele-pela dago. Pintxopote ine frontoia tortuko dutera. Hemen ere egiten alda pintxopontea. Ostegunera. Batzuk etorten di, pintxoponte ine gero jan bokailo pintxo zera eta zerbeza batzuk edan. Fenomeno. Gero hemen badaude batzuek urtea joan eta urtea etorri hemen azaltzen direnak eta gozamen hutsa da horiekin berriketan aritzea. Bai, han lehenko bide duena, baina 30 bat urteko partidun da hainbat gaur deuzenak. Bai. Bai. Falta direnak ere bai, Falta direna pasko. Bai, baina, bueno, hemen dauden batzuek egongo ziren bai partida haietan. Txapeldun horiek eta horiek... Bueno... Falta direna, pero ya, han Balerdi, txaketa gortzaz. Bai. Beti biltzen zen.
azaleko, aurpegian azala, zeak hori bazuen. Baina pilotari gogorra bai, gogorra. Atzetik, eta honitzen antzera, aileago ezin gaurretipe gogotzan, ez izan. Jogatu batzen partidu batzen. Nik atzetik esango nuke. Bai, azkenien partidu batzuk gaurretipe ibezala, eta aldatu ibala postua. Pilotaka da sake luzea, baina barruan, luzak eraman, Amianok ezin hartu, eta Balerdi bazterraren bila. Eta lortu du. 14 eta 16. Loza galtzaile erosta ikusten guztora, Zepa ez da egon, bai, tantu batzu daruz, apur bat partidutik kanpora modu. Niri iruditzen zaidana, eta berriz errepikatuko dut, da Asier Balerdi osorik dagoela. Eta bere aurrelaria ere bai, Zakea luze berriz ere, aiegikoak. Bertuz, ez da txarra. Keinu egin gabe utzi. Atzera bera. Amianok. Daiko lan izan du pilotari ateratzen, orain eskerrantxoan barrura. Eskerrantxo baina utzi egin du barruan. Ondo, Fernandez. Pilotaka da polita. Ederra pelotazua. Goia ikutu du. Hemen behin ikutu eta atzafetuaz, goien zurizik jodo. Alas egin du bai. Beraz, berriz ere 3 tanturen aldea, eta berriz ere Jorge Fernandezen sakea. 17 eta 14. Ai. Erra, sakea da ondo eruna. Bai, hartu beharreko. Eskerka da. Badu denbora eta badu lekua. Alaxera mandu Balerdi. Eskerraz ere hemen egiten dio, Bai. Mira. Erra pelotazua. Horren berea daukera ba. Ontxo, na. Defentsan ebili behar Amianok. Eta ez daukagu korredorerik hemen baina. Ez da zer kantatuko luketen hori. Nik ez dait gorretxek arazu bat ez dut. Fernandez de zuri ikusten da, eta nervioso eta loza estabil normal pelota. Esku sentidu dugu edo beste zozaz. Bai, eta orain, zera jende hartera begira. Begira. Aitiongo da. Behar noberak ibideu. Nezak horrazen, Irujorekin eta ebilio den botillero veteran horren izenen nezak horratzen orain da, hain da ezaguna. Bueno, pilota munduan da bilena badaki zein eta zari da izen, eta pelotariari egun batean zer esan zion. Eski me duele, el dolor después, esan zion. Lehenengo partido bukatu eta gero akorratuko izmina duen ala ez, ezta? Eta grazia egin zidan. Partido da ira bitartean, segitu beharra dago jokatzen. Ai. Behar zuten tanto. Ondo moztu Fernandez. Fernandez lehenengo minio beto da bilen pelota. Baina, bajatu dena Loza da. Loza kestozan motan oina. Bai, eta badirudi
Bueno, gerta daiteke behintzat, atzelariak eta aurrelariak hitz egiten dutenean da atzelaria justu xamar baldin badabil aurrelariak esatea. Aurrelariak egitza sartzi, Ateia, zu partidu hau, nola edo ala. Baina, eta iruditzen zait gorriek asko behartzutela tanto hori. Na, boste eta mazazpi egon dira eta... Ederra. Ederra, horma bikura, Bai, oso ona. Efektu, zartut ez abiadura juna normalista. Bai. Fernandez, ez 2008 batin duten goan txapeldun. Arrezkero ez dugu, bai, beti hor semifinalak inguru arte bai ez da gau. 2008 batean Muruak eta Morgatxe garra egira zuen. Bai, Leuterri barruan. Leuterri barruan. 2008 batean. Ez da gitzu du. Gogoratzen segur, berak atera zuen edo ez? Bueno, berriz ere. 2008. 2008an, bai, hori da. Igoan kontra. Hori da. Urtze hartan, batak eta iruritak, txapela lortu zituzten Karrejal eta Morgatxe berriaren aurka. Zakea luze egin. Ez da seinale txarra. 35 tanto jokatu eta gero luzegi ateratzea ere bera jodun bezala jota, Ez, badeko honek, honeteko bezue, afetzinetan dauzi, lehua pelotari badek, zela beso batzuk, ikesten bada pelotan itxuko moduko. Hone behintzak atza badu. Haut, Licea Gerrulaz eta Rekalde eta... Arozola berriak. Klar, sozer falta dabe, tanto ikeko tekniki falta dabe, baiaka hori ikesileik, txarra da buena eta buena inge heltzen ez dana. Egia zeukera duen orain, anian. Atzera, hori ez da, xamurra izango. Eraman ordea lozak. Hori ere ez da ederra bat. Txosta egin du eta ia berak lagundu dio. Ara. Nahiko urrutilaga dio. Nahiko urrutilaga, edo besti Junez. Junez, bai. Junez. Barruan. Morgatxe berria beriz. Loza, lehen hori nintzen pentsatzen Morgatxe berriaren antzazakoa, eta uste dut horregitik esan dudala. Loza. Eta Loza, ez duk esango bultzak ari denik, baino era bat gozatu gabe bai. Bai. Alerdi! Hemen bai, Loza. Loro inen hartu zartuta eskua, pelota zabatzei zartu. Bai, baina bi hiru aldiz hola be, xamarreare joan zaio. Noin da, zera boskapa dina. Aurretik ere, pare bat aldiz, pilota nahiko justu jarri du txepa gainean, da ez da genik, batzutan izaten da belturra bakarrik ere, lesiorik gabe, baina bai. Iruditzen zait, Balerdi osoago dagoela Loza baino. Loza kantzute gorputzetik ez da, ez da, lesioa eskutik sentitzen duzu zer, edo pelota asko botaten dugu bera, eta ez da beren korredori bale gortzarki. Bai. 17-19 eta edo zer gerta daiteke. Kanto. Zerrantxo horrek, etzagoan bueltarik. Kuadro tardian egin du errematea. Eta hortik
Pilota sartu ezkero, Tipo jaka. tipo jaka, eta beste batzuk. Aimarrek ederki egiten zuen, eta Jokinek ederki egiten du, eta beste askok ere bai. Eta afizionatuetan ere badira. Badirenez. Hori dotorre egiten dutenak. 18-19. Hemengo zale adituen 160 esan du partidu hau gorri izango zela, baina orain egingo bagenu ez dela agian beste portzentei batzuek azalduko lirateke. Bizi jotakoa ibili egin behar lofak. Horrengo Nigierri egin dio Fernandezek, honek asko balio du. Haure urrutila, gelditu da ba. Alerdi. Ezkerra zeraman. Ezkerrantxo ez dio minik egin. Ondo. Ezkerrez Balerdik, pilota frontizien jarri, ezkerrantxoa. Jarritea, jo orduko kontra dizu jarritea. Kantxasko ari dira kubritzen urdinak. Eire. Erki hartu du. Ai. Listo, Ikusi du, Amiano zabalantzea zeukala eta ez zeukala aurretik pasatzeik eta Anzuloa ikusi duenean, edarki bota du. Balerdi eurruntxo ondo ninota aldu zin. Balerdi zeitxerritzen ondata, zeitxerritik egiterri ditorten rekorri dutxua. Bai, Fernandezek atzera gotzen ere badakilako. Bai. Fernandez partidu ondo amaitzen da bide. Bai. Eta behar dute gorriek, bere partidu hon bat, horrein atxiden alde hartu dute urdinek, azken txampari ekiteko. Entixigido. Bai, jendea gustora dago partida ikusten. Begira ze abantaila ditugun euskaldunak, Ari da Errioxarren aholkuak ematen, eta alboan dauden Irungoa eta Aiegikoak ulertzeko moduan da. Ari dira, baina beste alda izan baldin bazan, euskera zaritu baldin bazan, ez zintuen ulertuko, beraz, euskaldunok baditu golakotxe abantailak, bai. Baina hemen, Enrique, aholkularien iritziak eta teoria horiek. Noberak inbidau. Bueno, honek bai asko balio duela. 38, Fernandezen sakea. Eta Balerdiren erantzuna. Atzera Amiano. Gainean, barruan, hori ez da hobea. Ondo Fernandez, oso ondo mostitu. Eta aurreku Amiano garraputzana. Protagonismo hartu du, Mutilone protagonismo hartu du, eta... Partidun protagonismo berak hartu du, eta enbideu partidua. Badu itxura. Badu itxura, bai. Irabazten lofak ez ezaten nahen eskutizuan amaitu dauen edo. Antolatzaileak beti eskatuta pilotarien egoerarekin. Hauek ere beti bestela... Ez da hemen bakarrik joetzen, bizar partidu dugu nega datan.
Hor da loza. Ba, lehenak guk ezabana, jasku motorretik jauzi hor dugu pini bidala. Bai. Gero behin minartzen da nien alferreda. Hori gainean da, Balerdik atzera ez erabat gozatuta, baina ezin eraman, bai gainean da. Indar gutxitxot ez eraman iruditu zait, baina gainean izan da, eta orain tanto alasaitzen. Ondo loza, oso ondo. Ondo induen. Ibili eta Igerri eta ondo. Amiano. Fernandezek atzelariari utzi, honek baztertu. Gainean. Larri da giltza. Batzu partidua bukatu nahi, besteak bukatzerik nahi ez. Galdu berez, besteak. Balerdi. Fernandez gutxi. Amiano. Hori pelote zaukera. atzela izan ezin da. Normabikoa salduta daude. Ederra daba. Balerdi geutxi. Goiko posturarekin ere, nola atera pilota, Han, ez barruan da. Hori ere, gorputzera sartu zaio, baina hemen frontizean jartzeak asko balio du. Atzera, ondo, Amiano. Badu lekua. Lozak eraman, kanpora. Kanpora, eta azkenean 22 eta 18. Asko jokatuta. Eta partidu gogorra, Enrique. Bai, zeman, baina ordu bete, hortzelako txebat. Bai, izango zen, ordu bete bat izango zen, baina deskantzu ditziaz, eta 18 partidu ona, ikusteko eta aro honi, ambientu honi. Bai, gaurko bala izan da, bai. Enrique, kezkatuta Lozaren eskuarekin, edo? Urrungo, hemen jokatu urduko partidua pino gizia jokatu bideo. Bueno, Carmelo, zorionak. Muchas gracias. Bueno, partido duro, más de una hora y ha habido momentos en los que dominabais relativamente fácil, pero en otros momentos Amiano y Balerdi os han puesto las cosas muy difíciles. Sí, al final yo desde el principio no he sabido entrar a la pelota, no he dado el paso bien a por ella, no gozaba de altura, luego ellos también le daban velocidad y me costaba más ponerme. También hacía tiempo que no jugaba en este frontón y me ha costado ponerme, pero bueno, contentos con el resultado que hemos sacado y gracias al trabajo que hemos hecho hemos podido ganar. Tú conoces bien a los dos adversarios, pero sobre todo a Amiano, que ya fuisteis pareja, siempre le da velocidad a la pelota. Sí, Amiano es un pelotari muy violento, de todas las posiciones te mete un ritmo a la pelota impresionante. Y cuando eso, jugar contra él es muy difícil porque también te tiene atrás todo el rato y tú también es difícil que ataques al zaguero porque al final estás todo el rato atacado por Unai. De todas formas, de resaltar algo, el partido de tu delantero, ¿no? De Jorge Fernández. Sí, la verdad que Jorge, menos mal que ha estado muy bien todo el partido, ha estado centrado, me ha estado ayudando y ha sabido terminar los tantos y saber llevarme, que es lo más importante que ha hecho en el partido. Para finalizar, ¿qué tal la mano? En algunos momentos nos ha parecido como que dudabas un poco. No, las manos bien, pero me notaba sin confianza en el frontón y cuando me ponía la pelota tenía miedo de darle y yo creo que por eso fallaba. No me ponía bien a la pelota. Pues nada, te seguiremos viendo por aquí. Gracias. Muchas gracias. Te recasco, bai. Bueno, behintzat albisteak onak, esan du eskua ondo daukala, eta antolatzaileentzat garrantzitsua da, baina pilotari berarentzat da garrantzitsuena etxera joatea eskuak ondo daudela.
Bai, berak esan da hendi, ez dela gustora ibilit, ez dela jarteixen pelota, eta, bueno, hola nazten da nien, ez da gustora egiten, pelotak eskapete izitzen, eta, bueno, hori arazo joki dezen, hobi eskuko mineuki dezen minio. Bueno, gaur partido dunak ikusi ditugu, bat laburxiagoa izan da, bestea borrokatuagoa, datorren ostegunean berriz ere zita egin beharko dugu bertan. Bai, datorren ostegunean atzela zita, eta urrungun boit. Eta azte bakarre batean bi partida ere, bai. Bai, ota sortzen da, ota amarrien, zagantze segunin horretan bizotan. Enrique, eskerrik asko. Eskerrik asko, zoi. Bueno, eta eskerrik asko bat zu, hor egon zaretelako partida hauek ikusten, espero dugu gozatzen ere bai, eta zita jarrita daukazue, nahi baduzue, gaur 8 hemen izango gara, eta orduan ere, seguru partidu ederrak izango direla. Eskerrik asko, Gabon pasa.